Hegazti gripearen lehen kasua abenduan agertu zen Akitanian. Orduz gero milioika at eta olioi lituzte gaixotasunaren hedapena geratuko zutelakoan. Eta Landetan esaterako askuntzako ate guztiak akabatu zituzten otsailerako. Eta Landak dira munduko foagraseko izlea handiena. Bai, Euskal Herrira ere iritsi da kabaleak hiltzeko agindua, baina Gabadiko, Domintxaineko eta Barkosiko hiru etxaldek aurka egin diete. Haien abereak ez daudelako gaixo. LB sindikatuaren eta egunkari herritarren sustengoarekin bi aldiz lortu zuten hegaztiak hiltzera jondako teknikoak oztopatzea. Eta aste honetan garaipena lortu dute etxalde intsumisoek. Prefetak onartu du ahateak eta oihuak ez hiltzea. Eta hori bai, 21 egunean behin osasun azterketa zorrotzak egingo dizkiete griperik ez dutela egiaztatzeko. Laborarien sindikatuen arteko tentsioak handitu ditu kasuak. CDSak beste etxalde guztiak arriskuan jartzea leporatu die baserri intsumisoei. Beste aldean LBek nabarmendu du ekoizpen industriaren ondorio zeratzen dela hain azkar gaixotasuna, eta kalitatezko ekoizpen txikien alde egin du.